zaxari honek hogeita sei garren aldia duen ezkero, eta ba, urtero, ba, kaf enpresa desengo udalak eta erikarren eta bitxea erantu batzen. Horregatik hemen maian daude, ezkerretik hasita bian ditzi daola kafeko euskera zainita ardura duna, euskera teknikaria den gora esan behar den, Leire Artola desengo alkatea, aurten bidea bazlea, bere ala orkestu duko dizuguna, eta nire usai gana diguden elkarra betxearen izenean. Eta beste digabe, itza emango diot Leire Artola desengo alkatea. Leire, zure da itza. Bai, mi esker. Bueno, lehenik eta ben, eskarrik asko gratulatu zeraten guztioi. Eta, bueno, ba, behasain, Igartza Literatur Sorkuntza beka honen sustapenaren oinarrian dauden bi eragile garrantzitsuei ere eskarak emanen dizkieke ez. Esan dan bezala, ordezkari moduan, hemen txedaukan ere eskarreta, bian bitzira hola, kafen izenean, eta Xabier Mendiguren elkarren izenean ez. Izan ere, ba, mila behatzeron da laro gaitan bala ugarren urtean beka sari hau sortu zenetik, iruzuta behak hortxe egon geha, eta horregatik dirau indartxu Igartza Literatur beka honek. Nola ez, zorion du, 26. garren edizio honetako irabazlea, onta, kasu honetan goierritarra dugu, Lazkaotarra, Irati Irizarra Alvarez. Eta bueno, ba, zorionak ez, 12 proiektu aurkeztu dira, 8 Gipuzkoarra izan ditugu, okeratzen dago 3 Bizkaitar, eta bueno, Xabirre behar bada zuzenduko dit, baina kasu honetan, eta estrenekoz, Argentinar batek ere aurkeztu du bere proiektua. Ba. Nik ez dut jakiten sobreak udaletxean dira. Bai, eta bai, ba, jakin hori, 8 Gipuzkoar, 3 Bizkaitar, eta kasu honetan Argentinar bat ere izan dugula aurkezten moduan. Bide batez ere, bueno, baia badakigu iaz saria eman genionak ere Lizar Begoña Madariagak bere liburua bukatu duela, eta kasu honetan ba, beti bueno, udaberrira iritsi zai egoten dira ez, ba, liburua ikutu eta benetan gastatzeko. Guretzako Igartza Literatur bekak garrantzia berezia dauka, ez? Eta bueno, arrotasunez esan dezakegu euskal idazleen arrobia dela. Eta horren, bueno, ba, esan nahi idea da, askotan gaur egun sona ezagunak diren eta sona duten euskal idazleek bare bai Igartza Literatur bekan sarituak izan zirela, ez? Gure kasuan, helburua 1980ean sortu zenetik, helburu bera izaten jarraitzen du, euskal kultura sustatzea, eta bueno, ba, idazle gazteei laguntza bat ematea, ba, bereien lanak argitaratu alizateko. Besterik gabe, bueno, esaten da ez, lana ibiltzen egiten da, ibilian egiten omen da, eta kasuan kasu, ba, goraipatu nahiko nituzke, sorreran, ba, bururapen hori eukizutenak ez, literaturpeka sari hau martxan jartzeko, eta bueno, urtez urte, nola baite, Xabier Mendiguren ere esango iaztapenetatik hemen gurekin daukagu, eta hemen denon artean lan egiten dugunak ba, hau indartxu eta gogotxu jarraitzeko. Eta besterik gabe, Xabier, zure da zeitza. Bueno, nik ez, guain itzien bezala irabaztea. Izena esan dizulete, Irati Irizar, Lazkaotarra, eta bueno, lehenbiziko aldia duzu zerbait idatziko duzuna. Bai, bai, bai. Konta iguzu zer den, zure proiektua, eta zatatik, bueno, esan dizut, azalpena prestatuta ekartzeko egin duen dizut, eta... Bueno, erdi prestauta. Iskatzai egiten zaite azaltzea, ez, zertaz dihoan proiektu hau. Orduan, azaldu nahiko nuke nire idean azie, zein izan zen edo aurreneko azie. Eta hau izan zen dokumental bat, Nostalgia de la Luz izenekoa, da Patricio Guzmán zuzendari txiletarrana, eta han kontatzen du histori bat Atakamako desertun gertatzen den gauza bati buruz. Atakamako desertu da oso leku berezie, oso irmoa, eta oso egokie izarrak behatzeko. Orduan, astronomo asko juten die, ba, investigatzea eta izarrai behidatzea. Eta astronomo haiekin batea daude beste bilatzaile batzuk, eta die ezur bilatzaile. Emakume talde bat da, diktaduran desagertutako beraien senitarteko bilatzen jarraitzen dutena. Eta bueno, iruditu zitzaiten historia bat oso ederra eta oso tragikoa. Eta batez ere antzeko tasun asko zeudelako bi bilatzaile talde horien artean, ez? Bi bilatzen zien iraganea, ez, batzuk gora behi da, izarrai behi da, ez, aspaldi igorritako argi hortan aztarnak bilau nahien, eta gero beste alde batetik
ez ur bilatzaile horiek, ez, ba, eraien zaurik sendatzeko bilatzen dutenak, ez? Eta bueno, asko inpaktatu ziten historia horrek eta bueltak hasi nintzen eta hasi nintzen gurean pentsatzen, ez? Eta esan jo, ba, Euskal Herri nire badao, basamortu eder bat, ez? Naparro edo galden, errere bardea, eta han ingurun ere, ba, bueno, gerra zibilen, badakigu fascistak ez sekulako sarraski entzutelan, hortaz bada leku bat, ba, izarrak zoragarri ikusten diena, eta zauri asko dituna baita ere, ez? Eta jas nintzen horri bueltaka. Eta gero jakin nun, handik gertu, herri bat zeola, gero gaiko amarkadan, sekta bat bizizan duzana, estralurtarrakin kontaktu bilatzen zena, ez? Eta hola, eta historia asko hasi ziren eta basamortuko iruditeri hortan, ez, nahastu ditzaizkieten histori pila bat, eta ja garbi eukin hon hor kokatu behar nula, ez? Orduan, girotzen da, bardetako herri baten, asmatutako herri bat da, nahi detelako fikziok ematen duen askatasun hori aprobetxatu, eta bi pertsona nagusi izango die. Bata da, zona hondiko zientzialari bat, tengo dana, herri horta astronomia lotutako proiektu bat martxan jartzea, hori da, bere helburu ofiziala, baina izkutun, jungo da, ba, gerra zibilen hil zuten bere birraitunan ez zurren dira. Eta gero jungo da, beste pertsonaia bat, zinemagile frustratu bat, herria itzuli beharko dana, eta jakiten duena sekta horren berri. Eta bi pertsonaia hauek hasiko die beraien eskizatan eta azkenen ba bi bilaketak nahastuko die eta bueno, momentuz horreaino kontatuko dizuet. Eskerrik asko, oso ondo azaldu duzu. Eta nahita bilatu dituzu elementu oso desberdinak, ez da? Astronomia, gerra zibila, ekoezurrak, sekta, ovniak... Piskat, westernak esartuko duzu, hori ez duzertatu baina... Bueno, nik esaten dut, historia hau badala western moderno bat, ez? Ze ez da gertatzen, emeretzi garren menden, estatu batutako mende balden, baina badauzke westernakin elementu asko aman komunen, ez? Ba, desertu paisaia hoi, badao, harako altxor baten bilaketan, ez da altxor hori ez izan, ez, urrezkoa, baina badao bilaketa bat, badaude gaizkile, badaude justiziero pare bat, ez, orduan bai iritze zaidala western moderno bat. Eta sartu dizkiot, ba, zientzia fikziozko elementu, ba, atentzioa hundia eman zitelako historio horrek, eta gaina zientzia fikzioa darako gustaren zaiten genero bat, eta bai, ba, sartu ditut pixkat, nire interesetik datozten gauzak. Baina, bai uste funtsen, dala memoria iguruzko histori bat, ez? Memoria personala, ez, ba, gu izan gehan nahi behi da jartzen gehanen gertatzen zaigu nahi buruz eta nola memoria horrek aldatu dezaken, moldau dezaken gure identitatea, ez? Zer ezberdin edan, onartzen deunen gure historie edo ez diogunen behi datzen, ez? Ba, gure bizitza baita aldau egiten da, ez? Eta gero baita ere, ba, memoria kolektibo bat, ez? Ba, gure historiana eta kontzientzia hori, ez? Ba, gertatu zanana eta askotan azten zaizkigun gauzak die, baina hor daude eta bueno, ba, kolektiboki izten ez dien zauri horiekin zer gertatzen da. Eta dakit horri buruz asko pentsatuet eta uste horri buruzko histori bat ere badala. Tituloa jarri duzu hilerri kutsadura, argi kutsadura kontzeptuaren jolas eginez, zergatiko zein da simbologia edo zer da esan nahi duena edo iradokin nahi duena. Ba, izarrai behigatzeko faktore oso garrantzitsua da argi kutsadura. Da, ekidin beharko zerbait, ez? Ba, argi horrek ez digulako izarrak ikusten uzten, ez? Askotan. Orduan, pero, itzjoku bat ina izan un ilargikin, ez? Ilargik badaukelako gure arten baita kutsu badako, kutsu mistiko bat, eta baita ba iradoki dezakelako hitz horrek, ez, bi hitzen arteko elkarketa baita, ez, dela hildakon argie edo, ez, ba, eta bueno, ba hildakota hitz egiten don novela bat izango danez, ba iruditu zitzaiten hola oso aproposa hitz joko eran batea bestea ba biltzen zitulako
novelako bigai nagusietako batzuk. Zurkalderen batik nik bali mozu, gota pasai, eh? Zekit lehenengo aldia da nola zerbait idazten duzu, edo aurretik ipuinak, edo bueno, beste formatu bateko... Ba, irakurtzaletasune oso oso txikitatik izan dut, eta bai, ba, txikitan igual ba, gustatzen zitzaiten ez, idaztea, eta baino ez, osea, hola, serio idaztea, da zerbait idaztea, da esatea, ba, zerbait sortuko, da zerbait eraikiko, da histori bat eraikiko, da tola esateko, ez aurreneko aldia da. Da aspalditik nahi nun zerbait, ez? Ba, danok dauzkegu gauzak esaten dela. Egunen baten gustatuko litzaiak eta zan idea bat hor neukena, baino bai lehenengo aldi da holako zerbaitetan sartzen nahi zen. Hor, gainera, hasi berria zara diozunez ba, idazketan, eta gainera formazioz, ba, idazle gehienak izaten dira, ba, ikasi dutena, ba, itzuntzen gintza, edo kaseta gintza, edo historia, filosofia eta zu berriz zientzia berriz atoz, teknologiatik eta ingenieria zara. Zer gaman dezu zure formazioak liburu hori dazte? Aparte, beste gauza asko ikasiko zer. Noski baino, liburu bat idazteko orduan, zertan laguntzen du ingenieria izate? Ba, nik eta liburu bat idazteko orokorrez, baina liburu hau zehazki idazteko, ba, nik uste zientziakiko gertutasun hori, ez? Azkenen protagonista zientzialari bat da, zientzia ulertzen do garapeneako tresna bat bezala eta nik uste ikuspegi hori badauketela. Eta gaina, bueno, ba, tarteka gustatuko litzaiake ba, olako datu zientifikok edo kuriosidade zientifikok ez sartzea. Eta nik uste ba, zientziakiko interesa ba, bai ikusten dela, ez? Pertsonaia horren bidez eta kontatzen do nahi bidez. Eta pero hor dago idea bat baita asko pentsatu nuna hau idazten nahi nintzenen eta hau imaginatzen nahi nintzenen eta da zientzia eta irudimenan arteko lotura. Ze beti pentsatzen dugu zientzia oso gauza ezakik zurrune bezala, ez, oso gauza serio, oso gauza zaila iruditzen zaigu askotan eta zientziak irudimena behar du baita ez elikatzeko, osea gauzak imaginatu egin behar ditugu lehenengo hori garatu ahal izateko. Eta horrek baita zer ikusi handia dute literaturak, ne? Eta horren, bai, badauke lotura eta igual ikuspegi hori ba, zientziatako ikasketa ikiek eman dit. Posible da. Txera mm-hmm. Begire ingenieria zan. Eta beste bat zure bai, eh? Igazle bat zure. Igoien, da bant. Osa, que multzo importantean sartu zea. Eta zure liburuan sektarena motibo anekdotiko bada edo protagonismo izango du? Ez, protagonismo izango, bai, bai. Bai, asko, bai, asko interesatzen zaiten gai bada sektana eta bai, sartu nahi dut. Bai, azkenen ba, bilerro nagusi izango ditu ez, esan duten bezala, alde batetik zientzialari hau ba, bere bigaionan zurren bila ibiliko dana, baino egongo da beste pertsonaia hau baita ere, ba, horri buruz ikertuko dana, ez? Eta zen da igual beste mundutako zerbait deskubrituko dana. Basta que galdera gehiago bat dituzuen. Gez ez bat bertu, bigarren hori dasen dezun zinemagile frustratu hori. Bai. Zientzilaria barkatu, emakumezkoa da? Ez mutil bada, ez zekiel izena da. Ez zientzilaria? Zientzilaria, bai, emakumezkoa da. Eta zinema gile gaztea da ez gizonezkoa. Bai, hori da. Eta erdia asmatua da, baina asmatutako erdi horretan eukiduzu buruan, batakit, faltes, kortes, edo... Ez dakazu besterik gabe, da, inguruko herri bat, herri bai, imaginario. Bai, osa, ba, ez zet bat eukio, osea, asko eukio ditut burun, eta, bueno, horra ipatzen dut nolako herri edan, eta hotel bat da hola, eta ni deskribapena idazten nahi nintzela, askotan akordatzen nintzen, segurazki izango da, guztia datorrelako Txilei buruzko dokumental batetik, ba, Txilen egon nintzen leku bat, hor da, Elkiko baiara, ez dago Atakamako desertun, pixkat beraxego dago, baina da oso leku irmoa eta oso desertikoa baita ere, eta anolako herri txopila bat dare, eta hortik baita etorri zitzaiten, bai, etorri zitzaiten idea asko deskribapena egiteko. Baina bai, asmatutako herri bat da, ez da, ez dut pentsau herri konkretu baten, baina nire burut ja, herri hori existitzen da, ja,
Pantallas bestaldean dagoen norbaiten nahi baino zerbait galdetu edo bueno, ba, beste inor ez baldin badago, ba, emango digu hitza, bian ditzi da hola kafeko gertzkaniari. Ba, esan da guzti, esan da gero, bueno, etxait asko bitzen, eta, bueno, ez, motxu bukatuko deu, bueno, beste urte betez, ba, plazera handi bada, hemen eotea, eta holako proiektu ba, bestea, ez, ba, esan dutela, ba, behasen ingo udalekin, eta elkarrekin, eta, bueno, eta ilusioa pizten duz, egia hemen eukitzea, eta nola azaldu duen bere proiektue, gaina iruditzen zat, bueno, ikusten dut, hola, puzle kaja bat iriki diuzula, pilo bat pieza maien gainen, ez, eta ikusten dugu argi daukezula, nola lotu argizun pieza guztioik, eta batzakit irakurtzeko goa sorten zait, zeltik da, ba, bueno, azkenen, hau nola lotuko honekin, hau gauza gehi ezaldatzen da, ikusten dut garbi dauzkezula, nola lotu argi duzun, eta planteamentu oso originala egitu zait, gaina, induzuna, eta bueno, ba, ikusten dugu, ba, bueno, ez, dire, jarritako esfortzoa, merezido irakurtzeko goa ematen da, eta, hola xe, ba, bueno, beste, zaitu etxen barko dugu, baina merezido da. Eta, bueno, eskerrik asko den editortzeatik, eta, bueno, igartzen ikusiko da, arrazalden. Baina, no, ba, eskerrik asko, eta beste bat aferra.